Gero eta gutxiago falta da final handirako, kopako finalerako, eta, pixka bat sentsazioekin gatoz gaurkoan, ez? Oraindik egia esan, aste batzuk geratzen dira, eta oraindik Realak partiduak dauzka aurretik, baina gure burua, nola ez, jada hor dago Sevillan, espero dugu futbolariena, behintzat, ez egotea oraindik hor, Markel urduritasuna handitzen, baina gogoa ere bai. Bai, garrantzitsua da final hori buruan ez izatia, batez ere ligako partidak ikusita oso garrantzitsuak izango direla, baina nik uste ezinezkoa dala, ez? Azkenian euneko txiki batian dala ere, partida horretan ez pentsatzia. Momentu hontan, planteatu dezakegun galdera nagusia, hurrengo izan daiteke, ea gehiegi idealizatzen ari geran final hori, edo ez? Zian nik uste dut ezetz, ze guk ez dugu izan orain arte aukera horregoteko, eta guk ez dakigu zer den final bat bizitzea zuzenean. Agian, nire kasuan ez dut jakingo zer den barruan egotea, eta zure kasuan bai, baina guk ez dugu bizi zerbait antzekoa ere nik uste dut, eta hori idealizatzea ona dela esango nuke gainera. Bai, azkenean ilusioa, itxaropena, urduritasuna, nik uste sentimentu askoren mixa tortzen dela momentu horretan, baina, ez dakit, da, bizitzako momentu horiek non ez dakizu zelan erreakzionatuko duzun zestozu inoiz bizi horrelako zozer. Azken finean, Realaren tituluen inguruan, egisa da 2021 bateko kopa, bizi genula, baina zoritxarrez, etxetik ikustea toka zitzaigun, baina ikusten dozu bai aitona, bai gurasuen hitzetatik ikusita sekulako gauza bat izan zala, eta guk ez dugu horrelako real bat ikusi inoiz, ez? Bigarren mailan ikusi dugu, baina nik uste irabazle edo behintzat irabazteko horren gertu ez dugula inoiz sekula ikusi. En kontuan izan behar da, soilik ez dela partidua, 80 minutu izango dira, 120 edo 120 gehi penaltiak hori ez dakigu, eta ez jakintasun horrek ere pixka bat urduri jartzen gaitu. Baina soilik asteburu horrek esan nahi duena Gipuzkoa mailan eta guretzat izango dena Sevillan bizi edo hemen bizi etxetik oso potentea izango da. Eta niri batzuetan gertatzen zait, beldurra ematen didala horrelako momentuak idealizatzeak, ze gero, nik uste dut hau sentsazio orokor bat dela, ez? Ze gero zerbait detaile txiki bat gaizki irteten bada, jada frustrazio sentsazio hori are handiagoa da ilusio guzti horrekin, baina nik uste dut osasuntxua dela, eta orain momentuan hori egin behar dela, ez? Hemendik finalera arte geratzen dena behar den bezala bizi, ilusioz, nik uste dut hori dela onena, dudari gabe, eta gainera ikusita, azkeneko finalean ezin izan ginela joan, eta ezin izan genuela bizi nahiko genuken bezala, ez? Ez da zuk nola bizi zenuen final hori, baina nik gogoan daukat nire bizitzako egun handienetako bat izan zela, baina oso arraroa, ere. Bai, azkenean ikuste pantalla baten atzetik ikustiak ere deshumanizazio puntu bat dakarrela, ez? Azkenean ikusten dozu eta nire sentsazioa behintzat izan zen, pelikula bat ikusten ari naiz, ez? Osea, ez tozu guztiz bizitzen, eta azkenean nik ere, nik uste dut horrek, azkenean zuke bat duzun bezala, asteburu horrek dakartzan guztia, bai Gipuzko osorentzat, eta baita ere, gainontzeko Espainia mailan datozen peñista guztientzat, azkenean, askotan ipatu Gipuzkoa, baina, Gipuzkoa esaten dugunean, ez dugu Gipuzkoa soilik esan nahi, baizik eta Realak Gipuzkoan dago, baina badakigu bai Bizkaian, bai Araban, eta Espainia mailan gainontzeko komunitatietan, autonomia erkidegoetan ere realtzaleak daudela. Nik uste elkartasun hori ikustiak eta danak adibidez Sevillako fanzonian, Donostiko fanzonian, dana dalakoan ikustiak, nik uste azken urteetan ikusi ez dugun gauza bat izango dela, eta benetan ikusiko dugula Realaren komunitatea handia dela, eta elkartasun horrek niri agian izan daiteke ilusio geixen itxendian gauzetako bat dela. Bai, eta kontuan izan da, aurretik adibidez Osasuna eta Atletik joan direla Sevillara azkeneko urteetan, eta guk irudi horiek etxetik ikusi ditugu, eta benetan, esan behar da, envidia da hitza, hau da, ez envidia osasuntua, ez envidia, así, a secas.
Beraiek bizi esan dutena, eta, bueno, kasu honetan, sorteak ez dira berdinak izan, ez? Osasunak galdu egin zuen, Atletikek irabazi, baina beraiek gehien aipatzen dutena eta gehien nabarmentzen dutena ez da partidua eta ez da irabazi izana, baizik eta guzti horrek ekarri duena, ez? Eta ekarri zuena momentu hartan, hau da, 50.000 pertsona egotea Sevillan, zure ingurukoak, ambientea itzela. Bai, eta hori, guzti hori, kontuan izan da, egongo diren zailtasun guztiak, ez? Hau da, presioak izugarriak direla, sarreren kontu guztia, aurrean ere, begira zein daukagun, ez da berdina, ez dakit. Barça bat aurrean izatea. Edo Mallorca bat, Atletico Madrid bat aurrean izatearekin alderatuta, ez? Baina nik ez dut uste esperientzia hau gure burutatik joan daitekela irabazi edo galdu. Osea, hori hor geratuko da. Askotan ikuste ez dela guztiz justua, baina benetan futbolak mundua mugitzen du, eta benetan ikusten dugu zelako kapaz geran dana gelditzeko, adibidez Sevillara joateko, ez? Nik uste momentu hori bai kuadrillakoekin, bai familiarekin, bai jende guztiarekin hori bizitzak ere, bizitza osorako geratuko dela, baina hori bai. Azkenean idealizazio esan dugu, idealizazio hitza erabili dugu aurrian, baina, espektatibak ere ez dira guztiz goian izan behar, gero kolpia etortzen baldin bada, hauzia handia izango da, eta horregatik nik uste perfil bajo horretan mantendu behar da la Reala, eta favorito paper hori Atletico de Madrileri eman. Bai, hori noski, nik uste dut favorito papera beraiek dutela, eta gu idealizatzen ari garela, asteburu hori orokorrean. Baina futbolistikoki begiratzen badugu ere, ilusioarentzako arrazoiak badauzkagu. Orain ikusi dugu Rinorekin talde aldatu dela, Realak kopan finalerdietan Atletik kanporatu zuela, horrek esan nahi duen guztiarekin, Realak gainera beste futbol mota bat jokatzen duela, oso elektrikoa dena eta zaletuekin asko konektatzen duena. Nik uste hor faktore guzti horrek kontuan izan da idealizazio are handiagoa dela. Hau da, joango baginen esperantzarik gabe oso desberdina izango litzateke. Eta nik uste dut hor adibidez Barça zailkatu izan balitz, nik uste dut gure ikuspegia desberdina izango zela. Eta orain ikusten ari gara kontuz. Ez que azkenean plantatzen duguna da zergatik ez? Hori da, baina guzti horrek eragina dauka. Ikusi behar dugu Realaren ibilbidea azkenengo urte hauetan zelakoa izan dan, zenbat finalerdi bizi ditugun Realarekin, eta pentsatzen dozu iristen zamo eta zaten dozu, zergatik aurten ez? Onarte iritsi gera, hemen gaude, eta dana eman beharko dugu. Gero egisa da, asko gustatzen zaigula oso populistak erala, eta behintzat, kontsumo hori ere areagotzen dugula partida iristen da nenean, eta izatzen gera, bai egunkarietan, bai sare sozialetan, retroalimentazio formula bat da. Claro, eta horrek ere areagotzen du hype puntu hori eta diskurtso hori areagotzeak. Baina, nik uste dut hori hobea dela, hau da, diskurtso horrekin heltzea finalera hobea da, kontrakoa baino. Nik ez dut esan nahi, hemen egoa izan behar dugunik, edo favorito paper hartu behar dugunik, baina bakoitzak sinistea, ez? Bakoitzak bere etxean, Sevillara doan sale bakoitzak, edo etxetik ikusiko duen sale bakoitzak sinestea egin dezakegu, eta hori futbolariei nik uste dut energia hori heltzen zaiela, hori oso garrantzitsua izango da finalera begira, hori bai, humiltasun handiz, ez? Badakigu, aurrean daukagun aurkariak partido batzuk egiten dituela 5 eta 8 galtzeko, eta bestatuk 5 eta 8 irabazteko. Orduan, hor dago ere eskargintasun puntu bat, nik uste dut ilusioa mantentzen duela, eta polita izango dela, noski. Azkenean aurrean dugun aukera historikoa izan daiteke, hortaz eguna kontatzen jada partida hori iristeko, eta nik uste sufle hori goian mantentzia ona izango dela, baina aipatuzun bezala beti perfil bajo horrekin joan da. Hori da, gu ere saiatuko gara suflea goian mantentzen,